Euskadi Irratian, Faktoria. 20 minutu falta dira goizeko 9:00 eta gaur Faktorian gurekin gonbidatu dugu Mertxe Aizpurua EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramaileak Gipuzkoatik. Aizpuru Anderea, egunon. Egunon. Nafarroa suteek estu hartu dute azken egun hauetan, oraindik ere badira kezka eragiten duten fokuak, naiz eta azken ordu hauetan urrats asko eman diren sua amatatzeko. Izan dira antza kontaktua Nafarroko gobernuaren eta Espainiakoaren artean eremua larrialdi eremu izendatzeko. Ez dakite EH Bildutik kongresuan edo gobernuarekin hartu emanetan ezer egiteko bultzatzeko asmorik baute duzuen? Bai, egia esan, badugu asmoa, uste du dagoen egoera tamalgarri honek merezi duela eta aste honetan ekimenen bat edo zerbait aurkeztuko dugu ari horri lotuz, beharrezkoa da eta arrazoi osoa dute horrelako emergentzia egoera batean neurri garrantzizkoak beharko dira, izugarrizko txikizioa da gertatu dena eta laguntza behar da eta urgentea gaina izatea, eta askotan gertatzen da gai hauek sortatzen direnean denbora asko luzatzen diala diru laguntzak eta une honetan beharrezkoa da gainera azkartasunez erantzutea. Beraz, egimenen bat aurkeztekotan kongresuan ulertzen dut? Bai, hori da, bai. Bueno, zutek bigarren maila batean utzi digute hemen hauteskunde ondorena, baina Andaluziako emaitzek jarri dute izpidea estatu mailan eta ez gutxi gainera ziklo aldaketa dator estatuko politika gintzara, impresio hori daukazu, emaitzak ikusi ondoren? Bueno, ikusi behar, ziklo aldaketa dia hitzpotoloiek esaten dianak noizian behin, baino egia zerbait garbi balin badago azken aldi honetan, eta horrela izan da azken urteotan eta gero eta gehiago gertatzen ari den zerbait da, ez dagoela ezer seguru, orain dela 4 urte Moreno Bonilla bera erabat baju zegoen, oso emaitza txarrak atera zitun eta begira 4 urte ondoren nola gertatzen dian gauzak eta nolako arrakasta lortu duen, Orduan, ze gertatu daiteken oso zaila da jakitea, egia da hemendik hilabete batzutara beste egoera batean egon gintezkela ere, ze gauzak abiadura bizian gertatzen ari dira eta gero eta gehiago, baino badaude hainbat aldagai kontutan hartu behar direnak, eta dudigabe eskuinak irabazi duela ze honetan hauteskunde hauetan egia da Andaluziako klabea ez dela mimetizatzen estatuko klabearekin, desberdinak direla ere, hori ere egia da, baino badaude zantzu batzuk, zantzua baino gehiago esango nukenik PSOEri eta estatuko ezkerrari pentsa arazi behar diotenak eta hausnartzeko gaia badute, hemendik aurrera buelta eman nahi badiote egoerari. Askok nabarmendu dute Moreno Bonillaren perfil kudeak eta perfila batetik eta bestetik perfil moderatua. Eta hori Feijórekin erraz identifikatzen dela diote. Batzatoz? Izan daiteke, beste kontu bat ere badago, Andaluziako hauteskunde hauetan, eta da, Alderdi Popularrak nola enfokatu ditun hauteskunde hauek egia da, beste Ayusorekin aldenduta erabat desberdina dela, bere jarrera eta hitz egiteko era eta esaten dituenak, beste perfil bat eskaintzen duela Moreno Bonillak, baino egia da ere, Andaluzian egin duten kanpaina, erabat Andaluza izan dela, Andaluziakoa, ez estatukoa, ez Alderdi Popularrekoa, beren siglak ere iskutatu egin dituzte, denbora guztian Andaluziaren irudia eraman dute, berdea eta txuria, eta Andaluzia zaritu dira, Peperen siglak ez dira agertu ere egin, Orduan nolabai lausotu egin dute beraien izaera, eta badirudi emaitza honak eman dizkiela, dene guztien nasketa baten efektua izan daiteke bai. Eta nola geratu da Sánchez? Ikusi behar, atzo bileraren ondoren, beraiek egindako Kontseilu Ejekutibaren ondoren esandakoak, esaten dute berdin mantenduko direla, nik uste egun batzuk itxaron behar dugula oraindik jakiteko benetan zein den PSOEren jarrera hemendik aurrera, nabardura asko daude, abstentzioak ere nola jokatu duen,
eta asko aztertu beharra dago, nik uste hemendik astebetera jakingo dugula benetan ze bide hartzen duen edo aldaketarik badagoen beraien estrategian, ez? Oso oraindik azkar da, atzo behartuta zeuden alderdiek danak emateko beraien erantzuna eta beraien posizionamendua, baino nik uste gauza hauek eta horrelako kolpea jasan ondoren hausnarketa lasaiago bat behar dela, datu guztiak kontutan hartu eta abstentzioak ere ze papera jokatu duen ere aintzat hartzea, ze oso gutxi hitz egin da horretaz, baina milaka eta milaka personak dira etxean geratu direnak eta horrek zerbait adierazten du eta oso larria da. Badaude informazioak diotenak, atzoko bilera barrutik kritikak entzun ziren, neurri batean ekimena hartzeko Sánchezi eskatu zioten, eta badaude informazio batzu diotenak PSOE barruan gero eta gehiago direnak eskatzen diotela Sánchezi Podemos gobernutik botatzeko. Iruditzen zaizu eszenatoki hori eman daitekela? Malen esan dizudan bezala, edo zer gauza gertatu daitekela uste dut. Beraz dana sartzen da, ez? Edo zer gauza. Egia da, hortik bultzatzen dutenak egon daitezke, badaude beren baroiak, baroi territorialak deitzen direnak, horrelako lerro bat eraman dutenak, eta ez da gaurkoa, baizik eta aspalditik ere nolabait kontra agertzen zirela koalizio gobernu honen kontra. Claro, PSOE ataka batean dago momentu honetan, ikusi behar du zer egin, bi gauza egin dezake, ez, reforzatu, indartu daukana, eta nik uste dut hori egin beharko lukela, aurrera pausoak eman eskubideetan eta behar sozialei erantzunez, eta ustez gaina ausardiaz egin beharko lukela, orain arte jokatu duen baino ausardi gehiagorekin, ze hori izango da bidea, bestela atzera jo dezake eta Alderdi Popularrarekin ere itun bat edo sinatu egin dezake, baina horrek nire uste suposatzen du PSOEren akabera betirako edo behintzat beste hori bai izango litzatekela beste ziklo luze bat eta era bat desberdina eta atzera pausoak ematea, ez? Nik emaitza hauek, hauteskunde emaitza hauek ez ditut beste modu batetara ulertzen jendearen deskonfiantza edo nekea eta decepzioan ere. Nik uste hor kokatzen ditudala eta gobernu bat, ezkertiarra, progresista deitu nahi dezun bezala, balin badago, eta krisi ekonomiko honen ondorioz percepzioa balin bada gauzak ez direla aldatzen nere bizitzan, hau da, okerreragoa zela, naiz eta hau aitortu behar den zerbait da, gobernu honek neurri onak hartu ditu, baino ez da nahikoa egiten ari dena, eta nahikoa ez denez jendeak ez ditu perzibitzen, berdin zaigu 20 zentimoko bonifikazioa balin badugu gasolina botatzerakoan, gero petrolerak dana gorantza egiten balin badute prezio guzti hori, ez? Eta guretzako, jende xumearentzat ez du nabaritzen. Beraz, ez da ezer aldatu, gauza gaskidoaz, gobernuak neurriak hartzen ditu, baina ni ez naiz enteratzen. Horrek izugarrizko eragina izan duela, uste dut, emaitza hauetan. Pedro Sánchezi eskatu zenion, Pegasus auziaren inguruan kongresura azalpenak ematera joan zenean, ausart jokatzeko, eta investidurako blokea zaintzeko. Ari zara atzematen zantzurik, norabide horretan ezer egingo ote duen? Bueno, pentsatzeko da baietz ez nik uste, a ber, horrelako tirabirak gertatzen direnean, behintzate, not hartzen dute, jabetzen dira, edo behintzatoria dirazten dute, jabetzen direla, eta eske ataka horretan dago, denbora guztian egonda Sánchez ataka horretan, eta tentaldiak beti izan ditu ere eskuinarekin, ezkerrarekin, denekin batera gauzak ateralizateko. Emaitzak hor daude eta gauza badago oso ikusgarria dena, eta ondo esplikatzen duena gobernu honen edo Sánchezen estrategiaren norabidea gai sozialak direnean, ezker independentistekin, ezkerrakin lotzen ditu akordioak eta eskuineko politikak eraman nahi ditunean, ekonomiko arlokoak, eskuinera joaten da eta eskuinarekin ateratzen da. Eta berdin da, ze gaia den lege ikusentzunezko legea, horren adibide garbia da, eskuineko ikuspegia gainditu da, gainditu zaio gobernu honi
haundien interesak horrela funtzionatu dutelako eta presionatu dutelako eta eskuinarekin junda, ez? Orduan, bi bide hoiek betirako mantendu nahi balin baditu, nik uste konturatu behar dela, ezinezkoa dela, eta aurrera egin nahi balin badu gobernu honetan, eta berak esaten duen bezala, Sánchezek esaten duen bezala, luzatu egingo dela bukaera arte legegintzaldi hau, pausoak eman behar ditu, eta pausoak eman behar ditu oso norabide garbian, jendeak ikus dezan zein den norabidea. Eta nola geratu da Yolanda Díazen Sumar proiektua asteburuan ezkerrak ezker zatitu horrek lortu dituen emaitza kaskarren ondoren? Jai aurretik ukituta? Nahiko ukituta, egia esan, ze bigarren froga edo gaizki xamar, eska xamar pasadu, ez? Gero ere ezkerrak zer pentsarazi beharko luke, ze milaka eta milaka eta milaka bozka geratu dira paperontzietan, egia da. Orduan ezkerrak zatitua aula dela garbi geratu da, sendotzeko zer pentsatu beharra batu egin behar da, eta Frantzian, adibidez Frantzian eman den adibidea, nik uste baliogarria litzatekela ere, estatu espainoleko egoera serioski hartzeko erronka da, dagoena munduan zehar eskuinerantz badago horrelako tendentzi bat, gero eta haundiagoa eta gero eta azkarrago doana, horrei aurre egiteko izugarrizko erronka da, eta ezkerrak serioski planteatu beharko luke zatituta, inora ez doala eta ez dala ezer egiten, ez. Izan duzu hartu emanen bat, Díazekin Sumar mugimendua dela eta elkarlanerako proposamenen bat iritsi zaizu, Bueno, elkarlanerako proposamenik oraindik ez da iritsi, ez detuzte gainera Madrilera iritsiko zenik, esan nahi dut hori segurazki beste EH Bilduren baitan egingo litzateke ez Madrilen, baina edozein kasutan kontaktuak baditugu, beraiekin elkartzen gara, Yolandarekin berarekin ere bai, eta bueno, hartu emana badeu, eta sorterik onena opa diegu, eta ezinbestean, ze bestela nahiko basamertu da litzateke, ez? Gertatzen ari dena, baina esan bezala serioski planteatu behar den zerbait da, eta zatiketa horietatik nik uste taldendu egin behar dela nola edo ala gauzak bide honean jarri nahi balin badira. Denbora dago, orain udal hauteskundeak arte hilabete batzu pasako dira, nik uste momentu hona dela berreskuratzeko eta berformulatu behar den guztia. EH Bildu azkenengo aste hauetan nabarmentzen ari dira, oinarriak zabaldu egin behar direla, ezkerreko mugimenduak etorkizuna izan dezan, erabat baztertzekoa da, erabat alboratzeko ideia da EH Bilduk Sumarrekin hauteskunde hitzordu batean, esate baterako estatu mailako hauteskunde hitzordu batean elkarlan sendoago bat izatea? Baina ez nago orain egoera horren aurrean, eta egia esan ez zait burutik pasa ere. Momentu honetan Euskal Herria Bildu Euskal Herriko indarra da, Euskal Herrian egiten dugu eta daukagu eragina, katalanekin, gallegoekin dauzkagune hitzarmenak eta akordioak bide ona markatzen dute, azken finean guk nahi duguna da gure herrientzako subironatasuna lortu, beste bide bada, ongi dago Espainiako ezkerrak bere norabidea ukitzea, azkenian beraiek espainolak dira, gu ez, eta gure bidea oso garbi daukagu, zeinekin hartzen ditugun akordioak, zeinekin egiten ditugun estrategiak, ez, eta alde horretatik katalanekin eta galegoekin egiten ari garen elkarlana fruitu emankorrak emango ditula seguru nago, eta bide hori jarraituko dugu. Egoera politikoa aldakorra dela, eta hilabete batzuk barru egoera bestelakoa izan daitekela aipatu duzu. Argi dago egoera makroekonomikoa aldre besten okertzen ari dela, gero eta zantzu gehiago ari gara ikusten, eta aurreko aste batean esate baterako Europako Banku Zentralak arrisku saria ez gehiegi igotzeko neurriak iragarri zituen. Kontuan hartuta, ezoiko neurriak hartu direla, gastu publiko handia dela, kezkatzen zaitu, uneren batean zorrostasunera, austeritatera bultzatuko dutela Espainiar estatua?
Bai, noski, kezkatzekoa da, eta kezkatzekoa da baita ere egoera. Hipotekek laster igoko dira, eta igoera handia izango da. Guzti hori jendearengan eragin zuzena izango da. Eta izango du, eta batez ere, gainera, gazte jendearengan. Gazteek izan dira azken urteotan hipotekak hartu dituztenak, aldakorran hartu dituzte hipoteka hoiek, interes aldakorrean, eta hoietan eragin izugarria izango du. Ez zainbeste urteetan hipoteka bat ordaintzen ibili garen on gain. Ze azken finean hoiek normalian finkotasun batean zeuden eta bukaeran daude. Hipoteke berriak izango dira benetan eragina izango dutenak. Ekainaren 30 arte daude indarrean gobernuak hartutako neurriak Ukrainako gerraren ondorioei aurre egiteko, besteak beste lehen aipatu duzun erregaien inguruko diru laguntza hori. Hoiek luzatzerakoan iruditzen zaizu diru laguntza hori birformulatu egin beharko litzatekela, beste era batera planteatu beharko litzatekela, era progresiboago batean, ezain orokorrean? Bai, ze azken finean hemen onurak jaso dituztenak petrolerak izan dira. Eta dena dela guk dekretu horrei argi berdea eman genionian, esan genuen gauza gehiago behar zirela. Orain berriro etorriko da, datorren astean seguruna etorriko da berriro kongresura, eta guk eskatu duguna eta gobernuarekin hizketan ari gara, beste neurri batzuk behar direla ere, ez bakarrikan hor mantentzen diren hoiek berriro mantendu eta luzatzea, baizik eta neurri berriak behar direla, eta bueno, guk hortan ari gara, planteatu ditugu hainbat neurri, eta ikusiko dugu zer onartzen diguten, uste dugu onartuko dizkigutela batzuk, beharrezkoak direlako. Zer nabarmenduko zenuke planteatu duzuenetik? Adibidez, adibide bat ematearren eta kalderak dituztenak etxeetan berehala konturatuko direnak. Orain ez gauden eguan ez da beharrezkoa, baina etorriko da denbora beharrezkoa izango dena kalderak dituztenak etxeetan, kaldera komunitarioak ezin zuten bonifikazioak lortu, horrelako trikimailu batzuengatik, ez aldatu egin behartzen normatiba, eta normatiba hori aldatzeko pausak eman behar direla uste dugu, eta datorren negua ere berehala etorriko zaigu, eta ordurako ere preste egon behar dugula uste dugu. Hemen azken finean gauza hauetan ez da momentukoan pentsatu behar bakarrik, aurrera begirada luze bat behar da, ze krisi hau ez da desagertuko. Tamalez uste gero eta okerrago jarriko dela egoera, eta aurreratu egin behar gara, eta zerbait egin behar balin badugu politikariok, da neurriak hartu gauzak hobetzeko, edo bintzate alde neurrian pairatzeko okerrerantz doazen horiek. Gaur bozkatuko du bestaldeko okersuak hizkuntza koofizialak erabiltzeko proposamena araudiaren erreformaren baitan, PSOEk dauka giltza eta momentura arte zabaldu denagatik ez die bide emango horri. Espero duzu azken orduko jarrera aldaketaren bat, edo baztertzekoa da zure interbentzioak aurrerantzean euskaraz egiteko aukera? Zintzotasun oso esango dizut, ez dudala espero jarrera aldatzea. Senatuan zerbait egin daiteke euskeraz, eskatzen duguna da hemen ere hizkuntza ofizialak bere tokia izan dezaten, bere ordezkapena ere izan dezaten. Ez detuzte egingo denik, azken finean, jartzen dituzten aitzakiak edo arrazoiak, argudioak diru kontuarenak dira, itzulpen automatikoa, itzulpen simultanoa, koste handia izango lukela, eta hortan mantentzen dira, baina nik uste errespetua sortzaiela hizkuntzei, eta benetan plurinazionala eta batez ere plurilinguistikoa balin bada estatu hau, beraiek dioten bezala, horren islada egon beharko lukela, eta aukera euki beharko genukela euskeraz, katalanez, gallegoz hitz egin ahal izateko, eta ez bakarrikan orain usten diguten bezala esaldi txiki bat edo horrela botatzeko, ez? Supremazismoa, gazteleraren supremazia hau da ere, eta hemen ere ikusten da, edozein kasutan
Eta gainera honek ere badu beste deribada bat, ez? Estatutuko kongresuan, hemen Espainiako kongresuan, euskera, katalana eta gallegoa ofizialak bezala konsideratuak izango balia, eta eskubide oso hitz egiteko aukera izango bagenu, horrek ere islada bat izango luke, eta islada hori bakoitzaren lurraldean izango luke. Agian horrela ere, evidenteagoa geratuko litzateke ezinezkoa dela, gertatzen ari dena adibidez, epaile batengana joan eta euskeraz ezin egin ahal izatea, korreoseko ofizina batetara joatea edo polizia batekin zerbait esan behar izatea eta euskeraz ezin izana, ez? Hori da. Ze kezkatzen gaituena ere hori bada batez ere. Beraz, ez da aurrera derako gaurkoa. Mertxe Izpurua. Tamalez. EH Bilduren kongresuko bozera malea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Eskerrik asko zuei. 9 jo berri.